Die, eurregia. Da, egin zen egarritu. Da zonalako askat. Arriskua. Da bazanen ni, beti uste zan lago bombi ezan. Da, ni horrean zen sartuta. Ni honen freskua zekota. Zan zon, bugu ez degen sartuta ez degen atean. Sartu zen buru gure egan zen ez zinatia. Ez zinatia, usulezke. Da nahi horrek esan zuen, bueno, ni manitu gerrire bagar mati hotzaitia, ez dela miliondimete karniego, ez da buru salbatzeko. Boa akordaturi, hotzuen muturre hotza dala, Eta gara hartan, pantalonak moda bezala egot, ezin, zulu hemen, purtien, gastatuta. Aizkora hotza da. Aizkora da galtzeru eta da hotza. Eta harrek egin zen, bueno, panik geni, hotza rirra horbela. Handi buskate boltatuan behar, rirra, hotzuen egin. Harri zone, aizkora ipurtien, hotzotza, akordatuan, ze esan zuen hotza dela eta apuru harri, gibelarriek hautzean eta buru batean zen. Zan aneke, aizkora jarri zon, ipur masai hartan da belarriek hautzen eta kanpoa. Nola aurret izan zuen, hortzuen hotza zala. Eta gara ibetin panologola behizien, denak hautsi gastatuta.